Amengoz, Mutrikuko gaztetxak antolautako lehengo futbol zazpi txapelketan, bi jokalarikin ja aurrea duan bitxartian, eta guaz galdetza ber, zela duaz partidua, ze sentsazio? Bueno, ondo bez pasatzen, ambiente hona do, eta gaina kuadrian guztanok, hemen posi, ondo bez pasatzen, bai. A ber, zu? Bai, ondo, pixkat futbolian ez gabizena pixkat sufritzen, baina ondo, printzipioz ondo. Partidu hasi aurretik, zeintzuk dira sentsazioak? Bueno, gu amentorria irabaztea eta denbora pasatzea. Albaldin bada ondoen, onden geu. Aurkarixan inguruan iritzirik? Ba, ez dugu behi dau, geu gozen fokauta geurea, eta a ber. Ondo. Bueno, zela junda partidua, zela di jugago iza? Ondo, ondo. Bat irabazio, ez da, de empate, da hori irabazten goz, eta gero besta dere galdo, así que baengoz ondo. Joe, gaztiak izan arren, Bixar hemen egoteko berriz aukeri dakazu, ez? A ber, Bixarot klasifikatzen gan, da bezala juten zagun Bixarre. Azkeneko galderia, zenbat goltzi joaz ba gaur? Bi, Ostra, a ber, hirugarrena sartezun orduan da baloia txera matezu. Vale, eskerrik asko. Zela ikustezu eba neskan txapelketia? Bixarko finalian ikuste zarte zeuen burua, o zela ikustezu ekipua? Bai, nik uste baietz. Bai, bueno, hemen ikusten dugu ere Patrikiz ekipoko neskan mutilak berotzen, oso zerixo. Egualdiarra gaur, txapelketia aurrera mateko. Kristonado. Zeuek ere gustora zozta ikusten, ose? Gustoraz. Zuz, ez tala isasea eta reserva goin bia, errez? Bai, hori da, ni gero entrenatzen ni joa eta indarra gorren behia. Ondo, baina hemen ez da rixak gaztauta dakaso, así que señale ona hori. Bai, Ekipoak eskertukeu. Bai, animatzen nabilako, zoze bai, ez? Baina azkenean pakete honei animatu mertzako, bestela gaitzari irabazteko. Honengo, Txos Jauseko juliganakin, zela ikustezu partidua, Iker? Begixegin. Behiz? Eta ekipoa teatzeko bezala ikustezate, o? Esku ikusten. Ikusten bakarrikan? Bueno, Goizozua guretzat. bueno, baina motzen jaren leik, Beste bost pertsonakin ekipoak azue. Komenta guinune. Bai, Ja, urrengurteako iaz. Azkenian ze, ezin ekipo bateagan horaz. Ezin. Mata bestia batzu Belgika, Hundia eta bera eta azkenean azte batean. Zeirutze atzu eba gaztetxeako lako txapalketak antolatzia? Ondo, azkenean herrixei postasune bateio eta ondo. Ondo, Bai. gazte asko urreudia gaur San Miguelea. Bai, batzu jolaz eta bestatzuk ikustea, baina bai, honoko urrau beha, ambiente politxa eta igual deuna. Guri esan digute zuek ere urrengo urtean ekipo bateatzeko preso dela. Egon ginen dudata, baina jendia porretan da, urrengo urtean etorriko beha. Gaur gaina finalak ere izan da jende asko etorriak kanpo fula, zela zut ikusten bat txapelketia? Ondo, gauza interesantea gatea, ja, azkenean atzuta gaur ikuste etorria, etxetik gatea gaztiok, eta hori xe, horako ekimenak etetxia herrixan, gauza beratza da, ez, antzako. Jo, 30 gazte hemen futbolian, giro eharra San Miguelen. Bai, ambientazua eta azkenean nahi txanez, atletiagoan lana, haura ez, erakusgarri xoetxeko evento bat ere alda izan nik uste. Gaztion antolak eta bultatzeko motibo bat. Bueno, zela zazte ikusten ma, futbol txapelketia? Ondo, gustora goz ikusten hemen. Zema di joa partidua zela? 0-0. 0-0, eta zema puntu bideu egon klasifikatzeko, bakizu, bala? Kontuak eramatezoz? Keba. Bueno, hemen segiteu, aurtengo honetan jendeai astuinzako txapelketa puntatzea eta gaurkuan jendia baia hiltzen bakarrikan gehu bihar, Mutriku bekuak eta... Nibel asko ikustezue? Bai. Beira. Nivelado. Lehenengo urte izateko nibel asko, orduan, bigarren urtean gaixo orduan. Bueno, ikusiko. Horren urtea bai da hartu beharko aparte. Ni gaitze ikustela ere zozetxia, baina, bueno, xegoa eman geu, goneo txarrea eman geu xegoa. Hori da, ez da getxi, igual irabaz ez bengo, baina ondo pasau da kompetitxu pixka bai, gerra pixkate eman geu. Datorren urtean nahi kampeonar. Esto besteik. Esto. Aurtengo abarkatzeu, datorren urteko ez. Bueno, zela esperientzia? Esperientzia hona izan da. Azkenean hainbeste ekipo ikustia burrukan aiatzeko finalea. Guri gaur ezakut okau suertia dana galdeu. Gu ginen gaztienak eta baina ondo pasatu. Ondo, goiz pasa politxa junda. Pozgarri xera izan horren beste gazte batzia. Nire kuadriakoik ez date ekipu bat, ondarrutarrakin batu nahi, da lagun zarrakin jolasteko aukeri aukiret. Baitxa ere mutrikuar batzukin ere, espaldi jolastu gabiak eta guztoriak izan. Ondo junda, super ondo pasau deu, hori zela importantiena, eta listo, finala jokau deu, galdu indeu, baina ondo pasau deu, eta listo. Neskan txapelketako garaiakin ze sentitzen da txapelkete irabazitza, zorionak?
Eskerrik asko, oso pozik. Azkenean favorito nagusiak izan arren, laugarren postuakin konforma behar aurtengo futbol zazpi txapelketan. Bai, pena bat izan da, ongea semifinaletan bitxauz dira bazten, baina azkenean remontau digute, 3 golekin, da laugarren postuakin konforma behar. Bai, egisa ekipua Manchester City semifinale eta indar askokin nahi hau dela, baina partido kaotiko baten ostian amore eman behar Jausen aurka, 2-3 emaitzakin. Zela ikusi zu partido hori? Bueno, ekipua ez da egon behar momentu honenean, jokalari garrantzitsu bat azkeneko momentuan lesio bat dela eta ezin izan da gurekin etorri. Eixera nahiko berdin dute onda, gaztiak ere egurrian ibiliak, guk algenun bezala. Eukireu faiua hori atzian bi kagadain deuna hor kostatu digute da 2 gol da ezin izan dugu partida aurrera eman. Ez dugu eman denbora azken gol hori sartzeko, eta sorpresia, baina, bueno, altzan bezala. Eta ero finalian, galtzen hasi, remontau partido bat bit azkenian galdu. Bai, bueno. Bigarren postuakin konforma behar. Nahikoa eta gehiago azken finean gu onarte jatzia bai esan inokezoan espero, baina oso pozigoz eta invitazioa itxik eskerraktan egizut eman, eta hori bai gogoakin gehiago irabazteko, baina bueno, nahikoa indeu eta gehiago bai. Lehenengo 2 partiduak segido galdu, bukaeran klasifikatzea lortu eta gaur sorpresia eman da irabazi txapelketia. Zela jundia semifinalak eta finala? Bai, bueno, atzeratinek gu etorria, ez dago, bueno, arronek ez tirabirako honek pini da honek abertzela, baina, bueno, esan dago. Lehenengo irazten baro, finala premio da galtzen baro, bueno, ia 3. Atzanine irabazi, partido gorra 2 bat, justo, porteruk lagunduzku bai, besten porteruk. Baina, bueno, atzanin lortu, finalea ja, eta ja gaztiagoan kontra, bueno, hau irazin birdo, baina bai, komplikan gaztu atzanin finala. Egiz esan nivela oso altu zauala, baina, bueno, guk ere entrenamendu pilua indeu ona aiau izateko. Bai, azkenean futbolian ibiltzak gatuz, ez? Gaztiak egiz esan nivela ondixak indatoz, eta hostia, geure sasoian gertatu esan bezala, etzako gustatzen galtzia, eta noizea futbola. Urrengo urtea da etortzeko, esperantziakin? Bai, berriz, jende gehiago animatzen da, neska gehiago animatzean, da hola luzio txegun torneua. Bai, urrengo urteetan da, jende gehiago apuntatzen da, bai. Bai, atzabatine, jente asko esautu eta mutruko peña, baixu. Ezagunak eta ambiente hona sortzen da holako torneo batzuk kirolatxeko da gaztik eta oso ida honatik hori. Asko launtzen dago muturo jenti ezautu kirol bateaz momentu hona pasatea. La hostia, hau zoragarri izan da, 2 egun izan dira, bisetan de puta madre pasatu eta repetitzeko gogoak, duda gabe. Bueno, horren hortian gu presko zebai jarraitzeko, irabazte etorriko gea, eta espero trampa lokala eta helduta zauztera apuntatzia, eta eurei ere gurra nahi iso manda. Animatzeko, nahiz eta ezibili futbolian, gu ere ziala ibiltzen, kriston esperientzia hona izan dela, urrengoen berriz parte hartu, oso motibautagoz, eta animate izo bestiek ere parte hartzea, elkarren artean giro politxua sortu aldelako, eta Eskerrik asko esto, beste. Besteik gabe. Me dijan 1, me bebo 10. Me siento vivo escuchando a Bebo Valdés.